Bueno, eguerdion eta eskerrik asko eman didazuen aukerarengatik. Bueno, ni gaur hemen aurkeztuko dizuedana da proiektu bat. Proiektu hau gazteekin garatzen dugu eskoletan. Hemen zaudeten batzuk ezagutzen duzue, ba zuen eskoletan egin dugulako. Lehenengo eta behin igual aurkeztea nere burua, ni momentu honetan Urtzintza eskolako aukera berdintasuneko arduraduna naiz, baina nire militantzia beti izan da mugimendu feministan eta ba, feminismoan aditua izan daitekela esan dezaket, baina ez igual asko iratzi dudalako baizik eta nire esperientzia propioarengatik, ez? Bizkaiko Urtzintza eskola, bueno, egingo dizuet pixka eta aurkezpen txiki bat zer den. Azkenean Bizkaiko Urtzintza eskola 1986. Urtean sortu zen. Sortu zen behar konkretu batetik eta zen aisialdian ibiltzen ziren hainbat pertsonen formakuntza beharrezkoa zela ikusi zen. Formakuntza hori beste modu batean edo beste balio batzuetan beharrezkoa zela esaten ziguten eta esaten zuten bere garaian horretan ari zirenak. Beraz, Urtzintza eskola hasieran nazio mailan osatu egin zen eta momentu honetan ba, pixkat ba, beharre hoiei erantzuten jarraitzen du lanean, ez? Zein da helburua? Azkenean helburua da, elkartearen helburu nagusia da balioetan estea eta balioetan esaten dugunean konkretuki hiru balioetan zentratzen gara eta guretzako hezitzaileak edo hezkuntza formalean eta ezformalean egongo diren hezitzaileei begirako trebakuntza bereziak prestatzea dugu helburu. Zer jorratzen dugu? Jorratzen dugu euskera, hau da, gu planteatzen dugun heziketa euskeraz da, euskera maitatzen duen heziketa bultzatzen dugu, eta euskera gure baliabide eta gure tresna nagusi bezala kokatzen dugu. Emakume eta gizonen arteko aukera berdintasuna ere da horietako balio bat, eta momentu honetan garatzen ari dugun beste bide bat da azken 5 urteetan kultura artekotasuna, ez? Heldu berri asko ditugu Euskal Herrian, eta horrek suposatzen du elkarrekin asko ikasi dezakegula, bata bestea errespetatuz eta elkartasuna benetakoa izanik, ez? Egia da, aisiaren eta aistian dala gure lehentasuna, baina baitu proiektu asko eta gaur aurkezteko dugun proiektua da, ba pizkat hezkuntza formalean lantzen dena. Nola jorratzen dugu? Ba, kalitateko profesionala lantzen, hezkuntza pertsonalizatu eskainiz, programa berritzaileak, baliabide material egokiak, gero ere, naiz eta arazo tekniko batzuk egon diren, aurkeztuko dizuet azken aste hauetan sortu dugun laburmetrai berria. Bueno, guretzako oso importantea da ere, gazteekin egiten dugun eslan, ba, gazten esperientzietatik abiatuz, gaur gainera asko hitz egin dute horretaz, nire bai Mak eta bai Janirek, eta bueno, gutxi gora bera izango litzateke, ez? Bestetik, gure eragin ere moa Euskal Herria, jasotzaia nerabeak, jasotzaiak adintarte guztietako umeak, hau da, gulantz, gaur aurkezten duzu dizuegun proiektua derrigorrezko bigarren hezkuntzan lantzen da, baina aurre hezkuntzan, lehen hezkuntzan baditu proiektu bereziak ere. Eta bueno, Urtzintzaren barruan ere badago emakumeen elkarte bat, osatzen dugunok Urtzintzako kideak garen emakumeak, eta emaisia izan da, ba, aukera berdintasunean pausu sendoak eman dituena, ez? Bueno, hasiko naiz ja gaiarekin, ez nuen nahi aurkezpenean asko denbora asko eman. Zer da eraldatzen egitasmoa? Ba, bere titula esaten duen bezala, emakumeen kontrako indarkeria gazteekin prebenitzen. Hori da jarri genien titula. Hau da, hitz egin da sensibilizazio tailerretaz, hau izango litzateke horrelako tailer bat. Eraldatzen proiektua, derrigorrezko bigarren hezkuntzako ikasleekin indarkeria sustatzeko eta indarkeria sexista lantzeko Urtzintza eskola sortu zuen proiektua da. 6 urte daramagu proiektu honekin ikastetzetan, eta zergaitik sortu genuen hau. Bueno, nik uste dut, hau da, ez naizela luzatuko, zen bai Makek eta bai Janirek, eta bai, suposatzen dut, atzoko ponenteak oso argi utzi zutela gure gazten artean eta gure nerabeen artean egungo egoera ez dela nahi genukena. Indarkeri sexista hor dagoela, badakigu arazo larri bat dela gure jendartean, sistema patriarkalan bizi garenez, ba, oso argia da bizi dugun indarkeri hori, eta guretzako oso kezkagarria da nerabeen artean nola berproduzitzen ari denez.
Egia da ere, diskriminazio egoerak botere harremanak sortzen ditu eta gazteoi, gure gazteek berproduzitzen dute, bai neskak eta bai mutilek. Egia da, esan den bezala, eta ez naiz asko lusatuko atal honetan, sexuen araberako eraikuntza soziala egiten da momentu honetan, hau da, gure gaztei, gure aurrei erakusten diegu edo esitzen ditugu genero estereotipoetan eta genero kultural hoietan, eta horrek zer ekartzen du emakume eta gizon modelo bat definitzen dugula. Eta hori bere horretan mantentzen da, naiz eta egia da gauza asko egin ditugula eta gauza asko lortu ditugula, baina gero, ikusi dugu nola krepuskuloren azterketa bat egiten ari zan, ez? Eta jakin behar dugu krepuskulo izan dela gure gazteek ikusi duten pelikularik arrakastatzuena azkenengo bi urtetan. Eta irakurri dituzten liburuak, ze ez bakarri dago pelikula daude liburuak ere. Eta orain atea dute bigarren zau. Zik ikusiko dugu ere nola kokatzen den, ez? Sexuen araberako banaketa hau botere harremanak mantentzen du, estrukturalak direla esan dezakegu. Eta ondorioz, neska eta mutilen artean indarkeri sexista mota asko ematen dira. Eta igual guk lantzen dugunean gazteekin indarkeria, ba, lehen esan denez, indarkeri fisikoa, pues igual ez da argia. Bai da argia beraientzako, baina beraiek ez dute indarkeri fisikoa sufritzen momentu honetan edo nerabeen artean sortzen diren harremanetan. Beste motatako indarkeria daude horren atzean, ez? Eta hori da, ba, bueno, egun hauetan landu duzuena, ez? Egia da gazteengan eragin zuzena du, eta horregatik jarrera sexista, diskriminatzaileak eta aldakorrak errepresutzen dira. Oso ide importantea da ere, berdintasunaren idei hori ba, oso zabalduta dagola, ez bakarri gazteengan, baizik eta jendartean, en general, orokorrean. Eta horrek zer ekartzen du, azkenean, bizi dugun diskriminazio hori ikusezina izatearena eta sutilago izatearena eta oso zaila izatearena palpatzea edo ikustea ze motatako diskriminazioak ematen diren adibidez eskoletan, ez? Guri gertatzen zaigu askotan, joten garenean gazteekin interbentzioak edo esku hartzeak egitera, galdera egiten diegunean zuek diskriminizatuak sentitzen zareten eskei eta esaten digute ezetz. Baina gero, ba, gero ateratzen dituzu elementu ezberdinak eta ateratzen da zergaitik, ez? Egia da, eta lehen esan dizuedan bezala, indarkeri sexista identifikatzeko zailagoa bihurtzen zaigula, gazteekin, ba, bizi dugun berdintasun idei faltzu horren ondorioz, uste dutenez, ba, denak berdina garenez, eta orduan hori ez dela indarkeria, ba, oso zaila da askotan identifikatzea, ez orduan, sortzen diren erresistentziak oso zailak dira, ez? Eta askotan, gure tailerrak batzutan daukate beste helburu bat, eta da, momentuan dituzten eskemak apurtzea. Eta apurketa horrekin lortzen dugu ulertzea indarkeria existitzen dela. Zeintzuk dira helburuak? Nerabekin indarkeria sexista nondik norakoak aztertu, prebentzioa landu, harreman osasuntzuagoak sortu daitezkela erakutsi, nola izan behar diren harreman horiek, guk ez diegu esaten zelan diren harreman osasuntzuak, baina bai zer ez diren osasuntzuak. Ze askotan zer da osasuntzua izatea edo zer da harreman osasuntzu bat, nik uste dut horretarako ariketa asko egin beharko genituzken, ez? Eta importantea gazteen aurrean ze motatako irtenbideak egon daitezken, eta da negoziazioa da, bestearen lekuan jartzearena, eta irainak eta beste motatako indarkeri simbolikoago bat edo indarkeri psikologikoago bat alde batera utziz, ez? Zer lantzen dugun? Lau atal dauzka proiektu hau. Lau atal horiek, segun eta ze aukera dauden zentro bakoitzean, bi ordukoa dira, ordu batekoa edo aldena. Lehenengo lantzen duguna da, genero sistema eta jendarteratze prozesua. Zer nahi dugun, ba, beraiei galdera hauek hor dituzuen galderak lusatzen diegu, baina lusatzen diegun galderak beti ere dira dinamika parte hartzaile baten bitartez. Hau da, guk ez duguna nahi da, da oso zaila da, susatzen zara zentro batean, ikasgela batean, 20 ikasle daude, 12 neska 8 mutil eta galdetzen diezu zeintzuk dira sexu eta genero arteko desberdintasunak eta beraien aurpegia, ba, bueno, imaginatuko duzu zein den. Lehenengo eta ez dakite ze desberdintasuna dagoen. Eta zergaitik deitzen diogu ba, gauza bateri sexua edo momentu honetan sexuarekin ere dauden
teoria ezberdinetan sartu gabe, ba adibidez, ba hori, ba genitalei buruz hitz egiten badugu edo genital horiek zeri lotuta egoten diren, ez? Eta askotan oso zaila egiten zaie identifikatzea ze ezberdintasuna, ez? Eta guk heldu nahi duguna da atal honetan da beraiek ikustearena, oda genero eraikuntza sozial bat dela eta azkenean guk ez gara neskak edo mutilak erabaki dugulako, baizik eta inposatu digutelako. Eta inposaketa hori batzutan esaten digute librea dela, baina libre edo askatasun hori beti mugatua dela. Eta azkenean, identitate sexuala izan behar dela bakoitzaren eraikuntza bat. Eta askotan, galetzen digute, baina identitate sexuala hori zakila baukasun mutila zara, eta jazta. Ez dago beste erantzunik. Eta karo, guk alegintzen gara hori apurtzen, eta esaten ez. Bakoitzak erabaki behar du zer izan nahi duen bizitza honetan, eta bere, mamakek esaten zuen bezala, bere paleta hori nola eraiki nahi duen, ez? Eta bueno, egia da, ba, leku batzuetan oso jarrera positiboa daukatela eta eztabaidatzen dugula, beraien hausnarketak egiten dituztelako ere, ez dira tontoak, eta beraiek egiten dituzte, orduan bera dokumentazioak badituzte, orduan beraiekin eztabaidatu behar da, eta beraiekin egin behar duguna da, azkenean aztertu non ikusten dituzten ezberdintasun horiek, ez? Gero, jasartzen gara jendarteratzen prozesuan, eta, karo, genero eraikuntza horiek nola eraikitzen duten, erakusten diegu, ez? Eta alegintzen gara bapizkat beraiek identifikatzea nola ematen den jendarteratze prozesu hori eta jendarteratze prozesu horrek nola ekartzen dituen jarrera sexistak ere, ez? Eta horregatik eraikitzen garen neska edo mutil horren, oda, feminitatea eta maskulinitatea nola dagoen, feminitatea gaizki baloratua esateko modu batean eta maskulinitatea ba ondo baloratua, ez? Eta gero ja sartzen gara aztertzera, ba, jarrera sexistak eta horren barruan ba, alegintzen gara aztertzea beraien egunerakotasuna, hau da, eskolan, nola bizi duten. Eta oso zaila izaten zaie, ez? Adibidez, eta ba, gero baditu beste proiektu batzuetan, non espazioak eta ere lantzen ditugun, eta adibidez, patio batera sartzen zara eta oso erreza da, aztertzea, nola ze jarrera dituzten bakoitzak, nola egiten duten, eta horrek ere ze diskriminazio motak azalerazten dituen, eta bueno, baina gero aulara sartzen zara eta galetzen diezunan esaten digute diskriminazio bakarra dela gimnasiako klasean ze mutile espektatiba gehiago jartzen dietela. Hau da, exigentzia handiagoa dela, ez? Eta orduan, karo, desmontatzen, hau da, gure helburua da dinamika beraien esperientzietatik abiatuz, ba, beraien errealitatea pixka desmontatzea eta espiritu kritiko baten edo betaurreko kritiko batzu jartzea beraiei eta beraiek izatearena ba ondorioak ateratzen dituztenak, ez? Bueno, jendarteratzen, hori izango litzateke lehenengo atala. Bigarren atalean, sartzen gara harreman afektibo osasuntzuetan. Eta hemen lantzen duguna da maitasuna. Lehenengo eta behin, aztertzen dugu zer dan maitasuna. Eta sartu gabe maitasun erromantikoan, ez? Beraientzako hasieran bakarrik maitasuna da, euskeraz igual oso maitasuna deitzen diogulako guztiari, igual gazteleraz, el amor, el kere, el amar, ez diferente, baina maitasunari buruzari garenean, oda, pertsona asko maitatzen dugula gure bizitzan, eta hori gure guk erabakitzen dugu zeintzuk maitatzen ditugu, beste batzukain beste ez dugu erabakitzen, baina, oda, aztertu behar dugula maitasuna bere osotasunean, eta gero jasartzen gara aztertzera maitasun erromantikoa. Eta horretarako, erabiltzen dugu, ba, gaur atera diren elementu ezberdinak, erabiltzen dugu abestiak, erabiltzen dugu krepuskulo, erabiltzen dugu fisika ikimika, erabiltzen dugu euskal kantak ere, porque euskal kantak ere badira eta asko gainera. Eta orduan, mapizkat hori aztertu ondoren, sartzen gara harreman osasuntzu bat, beraiek nola definituko zuten, ez? Eta azkenean, ba, bueno, hor ateratzen dira gauza oso interesanteak, ez? Esaten dute, adibidez, ba, harreman osasuntzu bat izan da behar dela, bion artean sortu den zerbait, bion artean eraiki den zerbait, negoziazioa dagoen harreman bat, non ez da beti batak egin nahi duena edo besteak egin nahi duena, baizik eta ba, bien arteko negoziazio bat. Eta bizka, bueno, ba, beraien esperientziatik eta beraien hausnarketatik, ba, alegintzen gara, beraien ustez egitzeko izango balko liratezken harreman oso esuntzuak, ez? Eta ateratzen dira gauza oso interesanteak, eta lehen esan dugun bezala, ez dira tontoak eta asko konturatzen dira ze motatako harremanak sortu behar diren, ez? Hori izango litzateke bigarren gai nagusia, hirugarrena indarkeria, eta hemen alegintzen garena da ikustearena indarkeria mota ezberdin asko daudela. Hau da, esaten dugunean indarkeria edo feminista asko, esaten dugun bezala, indarkeri sexista, estrukturala dela, hori zer esan nahi duen.
Oda, ematen dela espazio ezberdinetan eta nola ematen den. Oda, eman, indarkeri psikologikoa, indarkeri fisikoa, indarkeri ekonomikoa, soziala, oda, politikoa, daudela indarkeri asko, batzu dira besteak baino asko sutilagoa, eta asko, eta beraien artean segurona, adibidez, indarkeri soziala, ba, berez, ba, bikote bat harreman batean hasten direnean, eta bikote harreman horretatik, galtzen dute, horrengatik galtzen dute berarreman sozial guztiak, beraiek ez dute ulertzen hori koma algo negatibo. Baizik eta ikusten dute algo supernormala, ze orain dedikatu behar diogu denbora guztian ere bikoteari, ez? Orduan, claro, oso ezberdina da erantzuna, ez? Beraien erantzuna guzti hori mai gainean jartzen diezuna. Egia da ere, esan behar dugu neska eta mutilen artean, imaginatu DBH-ko DBH-3 edo DBH-4ko klase bat amalau, amabost urterekin, orduan, espektatibak, interesak, dena ezberdinak dira. Mutilenak eta neskenak, eta gero, ja, bar, hau da, ja ez da bakarren neska eta mutilen arteko ezberdintasun bat, baizik eta hor, oso ezberdinak dira. Orduan, interesak eta prioritateak eta lehentasunak oso ezberdinak dira. Orduan, jokatu behar duzu guzti horrekin, zertarako, azkenean, balortzeko beraiek ulertzearena, igual orain ez daukate beraien buruan bizitzan edo bikote bat izan nahi dutela, baina nola ulertu behar duten, oda, horrera eraman behar, horrera eramango diotela, ez? Horrera eramaten zaituela jendarte hau, ez? Indarkeri sexistea lantzen dugunean, bai sartzen gara askotan, beraien artean sortzen diren, ez bakarrik indarkeri sexista lantzeko, baizik eta ze motatako harremanak sortzen dituzte bai nesken artean eta bai mutilen artean, eta azten gara beraien adibideetatik abiatzen, hor da, bueno, hau izango litzateke hirugarren atala, eta ja, azkena da nola aurregin, nola aurregin. Eta hemen, ba, bueno, lantzen dugu, ba, orain arte atera diren gauza ezberdinak, gatazkei nola aurregin, indarkeri sexistari nola aurregin, zer, hala, ze bitartekoak adibidez egon daitezke udaletxe horietan, ba, konsultoriak egiteko. Eta atal honetan egiten duguna da neskak, hala, normalean joaten gara beti bi hezitzaile ikastaro hauetara, esku hartze hauetara, neska bat eta mutil bat. Eta egiten duguna da banatu. Neskak neskako taldeak biltzen da neskarekin eta mutilak mutilarekin, ez? Eta orduan neskekin lantzen duguna gehiago da autoestima, ezetzaren kontzeptzioa, da, ezetza da, zer egin eraso baten aurrean, bueno, guk azkenean horreri deitzen diogu autodefentza. Ze autodefentza ez da karatea jakitea, baizik, eta zuk izatea kapasa ezetz bat esateari, izatea kapasa benetan egoera baten aurrean tinkotasunez esateko ez duzula onartuko, eta bueno, ba, pixka beraiekin hori lantzen dugu, eta mutilekin gehiago lantzen dugu, badibidez, harreman afektiboak. Hau da, beraien artean, normalean, badibidez, hau da, irainak, golpeak dira ohikoena, eta guk egiten duguna, bada pixka bat horreri buelta eman, ez? Eta galdetegi bat pasatzen dugu, eta zenbat aldiz erabiltzen duzu irainak egunean, ateratzen dira, ez dakizen bat, eta hau da, guzti horretatik abiatuz lantzen dugu, ez? Hori egiten dugu, eta gero ja, elkartzen gara bitaldeak, eta lantzen ditugu egoera zehatzak, ba, antzerki edo dinamika ezberdinen bitartez, eta bueno, eta bai egia da, ikusten dugula, hor, banaketa hori egin ondoren, gero, ematen dioten erantzunak edo irten bide, gatazka ezberdinei, ezberdina dela. Ezberdina dela, adibidez, neskak zek jartzen dizkiogun egoera da, berai bizitzen dutenak, hau da, ba, klasean, badago mutil, bat bezala kontsideratzen dutena, baina bera jarrera femenino dituena nola dagoen marginatua klasean, ba, karo, erantzuna ezber, hau da, egoera horren aurrean zer egingo zuten galdetzen diego eta erantzuna batzutan aldatzen da, ez, orduan, ateratzen gara hortik oso pozik eta esaten dugu, behintzat zerbait lortu dugu, ez, beste modu batean ulertzea historia, ez. Egia da, horrelako tailerrekin ez duzula dena konpontzen. Baina, bueno, badaramagu ikastetxe eta udaletxe batzuetan urteak, eta bueno, ba, gure eskuetatik pasatu dira ba, hainbat eta hainbat ikasle, ba, uste dugula behintzat horrelako tailerre prebentzio tailerra egitea interesgarria dela, ez? Metodologia parte hartzailea eta dinamikoa, talde dinamiketan oinarritzen gara, beraien esperientziatik abiatzen gara, horregatik erabiltzen dugu beraien erantzuten duten, entzuten duten musika, beraiek ikusten dituzten pelikulak, beraiek sare sozialak, eta ba, pixkat, beraiek egiten, hau da, protagonistak
bihurtzen ditugu. Eta nahi duguna da, pixkat, hezkuntza formal horietatik aparte, ere, ba, ikustearena gizarte abilezia, jendarte abilezia horiek lantzea oso garrantzitsua dela, ez? Sei urteko esperientzia esan dizuen bezala, Arrasaten getzon, Galdakanon bertan bere garaia egin genuen, Irunen, Abadinon, Mungian, Erandion, Etxebarri, leku ezberdinetan garatzen ari gara, eta egia da, ba, gure ustez erantzun positibo ematen ari duela. Eta zeintzu dira, ateratzen ditugun endorio nagusiak, ba, bueno, ba, azkenean, ba, bueno, gaur goizian zehar atera direnak ez, ba, gazten artean botera harremanak berproduzitzen direla, maitasunaren erromantikoaren mitoa, ba, lehen esan da, ez? Ba, zirudien hau dala, orain dela ez dakiz bat urteetakoa, ba, ez. Egun erokotasunean gaur egun, neska gazten artean, beraien lara jardia topatzea da helburu bat. Eta hori sartu diete buruan. Eta sartu diegu buruan, igual, ere? Porque nik askotan ere, makek esan duena, gu koherentea gara, baina ere koherentzeak betetzen egiten ditugu, ez? Eta askotan transmitetzen ditugu gauza batzuk ez ditugunak transmitutu behar. Ba, bueno. Neskekin lantzen dugun saioa berezian, ba, testima da oinarrizkoa eta nabaritu dugu, ba, erantzuna oso positiboa dela. Beraien harremanetan ere kontrola da gehien ematen dena, eta hori ez dute oso errez identifikatzen, eta kontrola lehen esan da zer dan, ez? Azkenean, ba, gure mezuak irakurtzea, nesken puentia ikustea, bueno, ba, pixkat guzti hori, ez? Egia da, lehen esan dizuean bezala, interes ezberdinak dituztela, neskak eta mutilek, orduan, claro, azkenean egin behar dituzu ekilibrio pixka bat, batzuk, ez, klasean, ba, denak ulertzeko edukinak eta denak, ulertzeko nik uste dut denak ulertzen dutela berdin, ez, baina interesa jartzeko, ez, zer gaitik gauden hor eta zertarako aldatu behar ditugun jarrerak, eta lehen esan dizuean bezala, ba, berdintasunean ezitu diren gazteak dira, eta hori asko nabaritzen da. Ez dute hain argi ikusten diskriminazioa. Adibidez, gertatu zaigu, gurekin lanean egondan edo gaztetxetan eskuartzetan egonden neskarekin edo mutil batekin egotearena urteetara, eta ondoren esatearena bai, hau da, konturatu nintzen zuek azaldutako guztia, baina lan mundura heldu arte ez naiz konturatu hori horrela denik. Igual klasean, eskolan beste modu batean, eskiretza egia da, ba, gauza asko egin ditugula eskiretzaren alde eta eskiretzaren izenean, orduan, ba, bueno, egia da aurrera pauzu batzuk eman direla, ez? Orduan, gure ustez oso beharrezkoa da beste baliotan estea, ezitzea, eta gainera, eziketa horretan, ba, bueno, azkenean, guretzako oso importantea da pertsona ororen ikuspegi kritikoa lantzea. Ze azkenean bestela zu sentsibilizazio kanpaina egin ditzazkezu, baina sentsibilizazio kanpaina horiek geratzarena bakarrik informazio kanpainetan. Ba, benetan ulertzeko zertaz ari garen eta zer lan aldatu behar dugun, ba, orduan ezinbestekoa da, ba, hori sentsibilizazio kanpaina hori, sentsibilizazio hori, ba, modu kritikoan ulertzea, ez? Eta gero orain ikusiko dugu laburmetrai txiki bat. Gu daukagun beste arazo bat, eta nik uste dut Euskal Herrian nahiko zabala dena da, bai, hemen agertu dira material asko, baina material gehienak gazteleraz dira. Eta gure gazteekin Euskararen aldeko apostu egiten badu, ba, oso zaila da, batzutan, orduan, hartu genuen eta esan genuen, bozemat, behar dugu zerbait, porque, karo, lantzeko, ba, ikusi behar duguna da, ba, beraiek, teknologia berriak erabiltzen bai ikuste, sare sozialak erabiltzen badituzte, harremanak beste modu batean lantzen dute. Orduan behar dugu soporteren bat hori lantzeko, baina euskeraz izan behar du. Orduan orain dela bi aste aurkeztu genuen eta gaur ekarri zuetere ikusteko, ba, gaur egun guk proiektu honetan erabiltzen dugun labormetraia guztien eskura egongo dena, momentu honetan ez dago, porque ez daukagu webgunea martxan arazo teknikoengatik, baina egongo dela mai guztien eskura. Bueno, egunon printzesa ditzen da. Bueno, zuzendari artistiko hori berdin du, egin dugu Arraidako ikaslekin, hau da, nerabeak dira protagonistak, eta zare, hau da, ez dago, hau da, ez da ondo entzuten soinua, baina lasai egon, porque ez duzu zer entzungo, baizik eta egin behar duzuena da, beraien artean bidaltzen dituzten mezuak irakurri. Helburuak, lehen esan dizuen bezala, filma honen labur honen helburua zen gazteen artean nola ematen den indarkeria bizualizatzea, gehien bat kontrola, gehien bat psikologikoa, indarkeri psikologikoa eta zein soziala azpimarratzen da.
Eta azkenean ere lotzen duguna da sare sozialekin, ze nik uste dut, hau da, lehen esan den bezala, ba, beraiekin gauzak lantzeko, beraien bizitzara hurbildu behar gara, eta beraien bizitzaren komponenteak aztertu, eta horren arabera gure bideak edo gure tresnak sortu, ez?